Bueno, egunon danori. Estibaliz da biok 2019-rako Euskaraldia aurkezteko asmotan gatoz, eta ezer azaltzen hasi aurretik azpimarratzea, proposamena irekia dela, eta beraz, dakizuen moduan gero auzolanerako aukera izango dugula. Euskaraldia 2019, arau sozialak iraultzeko babesguneak. Horixe da, egia esan, ekarri duguna idatzi aurretiko izenburua, baina, lotura badauka, ez da? Orduan, Estibalizek eta biok egingo duguna da, lau ataletan aurkeztu, prestatu duguna. Nik lehenengoko kokapen bat egingo dut, Euskaraldia 2019ko Euskaraldia ze markotan kokatzen da pixka gogora ekartzea, gauza, zahar asko entzungo ditugu, ze atzotik honetan ari gara, ez da? Baina, eskatzen du kokapen bat. Gero, Estibalizek azalduko ditu, 2019-rako Euskaraldian nolabait proposatzen ditugun oinarri eta ezaugarriak, eta horren ondoren, daukagun testu inguru barri honen aukerez, eta indargune eta ahulgunez ere tartetxo bat hartuko dugu gogoetarako, eta bukatzeko Estibalizek apur bat orain arte entitateekin Euskararen normalizazioari begira egindan lanarekin, hor dauden programa eta bestelako Euskara plan da barrekin ze osagarritasun ikusten dugun, horien gaineko gogoeta bat partekatuko dugu zuekin. Eta gero, esan moduan, auzolana izango da, urrengo urratza. Bueno, gogora ekartzea, plaza honetan bertan, igaz aurkeztu genuela Euskarak 365 egun dinamika, gero hartu zuen Euskaraldia izena, ez da? Epe luzeko dinamika moduan aurkeztu genuen hemen, eta urtez urte proposamen zehatzak, neurriratuak, eta ibilbide bat egingo dutenak nolabait plazaratuko genituzkela, ero jendarteratuko genituzkela esan genuen. Eta, helburu orokor hauen bueltan kokatzen da 2018ko Euskaraldia, eta helburu orokorren hauen bueltan kokatzen da baita be 2019koa. Euskaldunek Euskaraz gehiago erabiltzeko urratsak ematea esaten genuen, gero Euskaldunek hori, xehetu dugu beste hainbat figuratan, beraz, herritarrek Euskaldun ahobiz eta belarri prestek nolabait Euskararen erabilerari espazio berriak ematea da, helburu nagusia, tokian tokiko Euskaldintza aktibatzea, bigarrena, entitateek Euskaraz aritzeko neurriak arditzaten sustatzea, eta bukatzeko proposatzen ditugun dinamika eta ekimen hauen ondoren ere iraunaraztea, mantentzea hizkuntza praktika barri hauek. Aurtengo bat hartzen duen forma emaika egun Euskaraz, ezaguna dozue, aurtengoan gainera, eta peldo gainera jarri gaitxu ez da, testu inguruan norbanakoak izango dira protagonista nagusi, eta entitateak ere enplazatu ditugu, herri batzordetatik, merkatariekin, elkarteekin, dabarrekin ari zarete lanean, ez da, babestu dezaten aurtengo ekimen hau, eta barriz koordinaziotik eta sustatzaileon elkarlanetik ari garena da, Euskalgintzako muintxo honetatik haragoko sustatzaileak erakartzen, eta hainbat eta hainbat entitate bide lagun ditugu, ez da, aliatu ditugu, babesa emateko aurtengo 11 egun Euskaraz dinamikari. Zenbakiak ere aipatuak izan dira, sorpresarik ez, baina azpimarratzeak guk 2018rako Euskaraldirako helburua jarri genituenean, kantitateari ez geniola erreparatu nahi berezikin, ez da jakin garrantzitsua badala, eta gure talde edo barneko batzarretan eta aipatu izan ditugun kopurutatik askoz gorago dago orain arte lortutakoa, eta maiatzean gaude, ez da? 320 herri aktibatuta daude, batzuk eskualde mailan antolatzen dira, beraz, herri batzordea gutxiago dira. 100 dira, baina 320tik bera. Eta, batzordeak eratu izana ja bada
lorpen handi bat guretzat, eta 80 entitate aipatzen ditugu, hauen baitan daude, herriz gaintiko entitateak, entitate sustatzaileak, bai euskalgintzaren baitakoak, eragile sozial zein instituzio publikoak, eta hortik gora 55 entitate, nolabait gure tributxo honetatik kanpokoak. Eta honedanak orain arte eman duena, baina argazketan ikusten ari gara, ez da, aurkezpenetan, herri batzorden eratzean, egiten ari garen animazio lan honetan guztian da atzo bizi izan genuena, ez da, ze testigantza, ze energia, ze ilusio piztu da honezkero, eta hori da nolabait, orain arte egindako lanaren emaitza potenteena, 2019koari heltzeko, baina pilok ondo esan du. Gauza bada, bidea ematen du, modu egokian egiten ari garela, baina zer emango duen, ez? Zenbat herritar aktibatuko dian azaroaren 23-tik eta abenduaren 3 bitartean, hori ezin jakin, eta hori jakin gabe ere, eta hor sortuko diren korapiloak ezagutu gabe ere, ari gara, 2019ra begira lanean. Nahiko genuke apur bat bereiztu, ez da, ezaugarri batzuk azpimarratu 2018ak dakarrena eta 2019rako izango dugunaren inguruan. Alde batetik, 2018rako hemen proposamen aurkeztu genuenean ezer barri gutxi ekarri genuen, ordurako ja herrietako aktibazio dinamika asko martxan jarrita zeuden, dozenatik gora, eta ahobizi belarri pres figurak ezaguna ziren, eta berme hori zegoen, ez da? Herriz herri, arrakastatxoak izan ziren, ekimen hauek guztiak, eta gainera, Lasarteren kasuan, ikerketa batekin hornituta, eraginkortasuna zegoela, oso eraginkorra zirela, bagenekien, beraz, honen edapenerako bultzatzaile ondako erreza zan, ez da? Zer erantzi genion ordura arte ja egiten ari zen lan horri, kolektibotasuna, eta kolektibotasun horretan esan genuen Euskal Herri osoan eta aldi berean, eta hori izan barria. Bigarren ezaugarria, erantzi geniona jada egiten ari zen horri, babes sozial eta instituzional zabal bat, eta gaina lankidetzan nolabait ehundua zegoena, hori erantztea. Eta hirugarren balio erantzia izan da, txapel pedagogiko eta komunikatibo bat erantztea nolabait, herri giro horretan nolabait lagungarri izango zena. Ez genuen ezer asmatu, erantzi genizkion zenbait osagai, eta osagai horiek nahi ditugu lagun baita be 2019ko Euskaraldirako. Orduan, horiek izango dira, alde batetik, ahobizi belarri prest, hizkuntza praktika horietan jartzea fokoa, entitateekin lanera lanzatuko garenean, eta bai kolektibotasuna, bai babes sozial eta instituzional zabal hori aukitzea, eta baita be, tresna pedagogiko, formatibo eta komunikatiboak aukitzea txapel gisa danontzat, ez da? Hori ja nolabait ikusten dugu badala zapaltzeko oinarri garrantzitsu bat, baina eremua beste bada. Norbanakoekin aurrez aurreko harremanean erabiltzen ditugun argudioak, eta hortzarako prestatzen ari gara, ez da? Formatzen ari gara, nola erakarri jende hori eta nola ahaldundu pertsona horiek, entitateen kasuan bestelako tresna beharko ditugu, bestelako argudioa beharko ditugu. Kontua da, entitateak esaten dugunean, hor kabiltzen dira erakunde publikoak, eta erakunde publikoak esaten dugunean, herri mailakoak, aldundiak, Ipar Euskal Herriko erakundean aparrukoak mundu bada, ja bakarrik hori, ari gara baita be herri mailako auzo bizitzan parte hartzen duten entitatei buruz, horiei buruz erari gara, eta tartean bestelako entitate monstro handi horiek, ez da, Iberdrola, Petronor, orduan horra heldu nahi dugu, hori da eremua, eta orduan enfokatzea ez da samurra. Bakoitzari berea eskaini barko zaio, argudioi dagokienez. Eta aurrelanean, ez da, aritu gara apur bat ona ekarri nahi genuenari forma ematen, esperientzi arrakastatsu asko daude, aurreratu asko daude, entitateak euskalduntzeko eremu horretan, eta oso lan zorrotza eta
metodologikoki zaindua egiten ari da entitate askotan, baina ez da edagarria eta danondako baliagarria eta egokitzeko modukoa den zera arrakastatxo hori, txinparta hori, ez dugu identifikatu, beraz, ez da kargu, proposamen zehatz hori, elkarrekin nahiko genuke landu, auzolanean, eta ez da kargu batetik, bakaso gure mugagatik, ez da, ez gara gai izan hori ikusteko, baina baita be, uste dugulako igazko udaltopen zegoen testu ingurua eta aurtengoan daukagun testu ingurua ezberdina dela. Eta igazkoan, oraindik, hemen HPS-ko eta topaguneko ordezkariak 365 dinamika aurkeztu zutenean, orduan nire lankide Iker Martínez de Lagos izan zen, aurkezpen hori egin zuena, orduan oraindik ez zegoen lankidetza sarea ehunduta. Abiatu egin ginen horretan, ez da? Eta lanzatu ginen, goaz proposatzera, eta geroko lana izan zen saretzea. Orain hori badaukagu, eta nik esango nuke gainera, Pelok entrenamentua aipatu du lehen, ez da? Eta Pelok esaten zuen entrenamentua beharko dugula, ezagutza universala edo ulertzeko gaitasun hori zabaldu arte, eta guk entrenamentua behar dugu baita be, lankidetzan, modu egokian aritzeko, eta etortzen zaizkit, Cesar Martínezen da hitzak, horre kontraesan asko zeratuk beharko ditugu, baina prozesua zaintzaren garrantzia, eta orain ez da talde txikian definitzeko garaia, orain da talde handiagoan eta modu sakonean hori guztia definitzeko garaia. Orduan, ja esaten dugu ez, masiboki da litekeen zeo zer nahi dugu identifikatu, eta elkarrekin eraikiko dugu hori auzolanean, esan dakoa. Orduan, ez egutegirekin egingo dugun lan, gaur artean eta otzailean hasi ginen honekin lanean, oinarriak lantzen aritu gara, eta hainbat geruzatan egin ditugu kontrasteak. Bai, udaltoperako, igazko udaltoperako landu genuen txostena osatzen lagundu zigun udaltopeko lantaldeak, adituta aritu hainbat daude, askorentzat ezagunak, herri erakundeekin foroetan, lan munduko eragileekin foroetan, eta ikuspegi eta begirada ezberdin asko daude, eta horko, zera muina ekarri izan dugu gaurkora, eztabaidarako modu irekian. Orduan, maiatzetik, gaurtik eta uztailera bitartean eko genukeena da, foro ezberdinetan ekimen zehatzari forma eman, eta horretan daukagu lana. Behin betiko proposamena urrialderako nahiko genuke ja ondo lotuta auki, eta partekatzeko aukera hartu, baina ez genuke jendaurrean aurkeztuko 2018ko Euskaraldia bukatu artean. Ikusten duguna da, bi ardatzetan arituko gara lanean, baina aurtengo lanetan, eta bata bada, 2019ra begira jartzea, baina lehentasun osoa dauka 2018koa ondo ataratzea. Eta hor jartzen dugu, hor uste dugu jarri behar direla bereziki indarrak. Hau esan da, ja, zehaztasun gehiagorekin, ez dik aipatuko ditugu 2019ko oinarriak. Ez que horte zer oso, no? Bueno, guztioi. Jasunek ja aipatu du, erreto izue, jarraian azalduko dizuegona da proposamen irikia, bai? Naiz irikia izan, oinarri batzuk eta ezagorri batzuk identifikatzea iritsi gea, baina ez ikintza zehatzea, bai? Ordu, hau aurkeztea gatoz, lehenengo eta ben oinarriak, eta gero ezaugarri nagusiak, bai? Orduan, helburu nagusia identifikatu dugu, eta hor daukazuena da, eta, irakurri ingoet, hor, helburu nagusi hortan ere jasotzen dialako gerora esplikatuko izkizuen ezaugarri nagusienak, ez? Helburu nagusia izango litzake Euskal Herri osoko entitate ahalik eta gehienek, modu kolektiboan, Euskararen erabilerarako mesedegarriak eta atzeraezinak izango diren neurri esanguratsuak hartzea, hizkuntza praktika berriei, hau bizi belarri prest, espazioak zabalduz eta hauentzat babesa eskainiz. Orduan, hor, beltzez, aipatzen dira ja zeintzuk izango dian Euskaraldiaren, Euskaraldia 2.0 horren ardatzak. Alde batetik kolektibotasuna,
ekintza zehatzak eta denboran jarraipena izango dutena, hizkuntza praktika berriekin lotura izango dutena, da hizkuntza ituretan eragiteko neurriekin izango dute lotura ez zuzena, eta gero esango izuet ere, beste ezaugarri importante bat da, denbora mugatua izango dela. Xede taldeari dagokionez, Jasonek aurreratu du, ahalik eta zabalena eta anitzena izatea gustatuko litzaigukela, gizarteko ahalik eta sektore gehienengana heltzeko helburuarekin, eta hauek izan daitezke izaera juridiko duten askotariko entitateak. Batzuk aipatu ditu Jasonek, entitate publikoan noski, enpresak, elkarteak, kirol klubak, finantza entitateak, erabaki du xede taldea ez mugatzea. Maila ezberdineko entitateak ongo dira, baina irekia eta anitza izatea gustatuko litzaiguke. Ezaugarriak. Lehenengo, esan dut, sektore guztietako eta izaera askotariko entitate, erakunde eta elkartek parte hartu ahal izango dute, baina esan duten bezala, entitate guztiek ez dute erantzukizun maila bera izango, beraz, lehen etxiko ditugu batez ere, hasiera baten, eta horrenkoren honetan, erakunde publikoak, lehen mailako erantzukizuna dutelako eta gaina bete behar bat dugulako, Bigarren maila batean, herritarrengan eragin handia izan dezaketen bestelako entitate eta enpresa handiak, beren eragin esparruarengatik, eta hirugarren maila batean, bestelako entitate, ertain, txiki, komertzioak, eta bar. Bi, kolektibotasunarena, entitate guztiek batera eta modu kolektiboan abiatuko den dinamika izango da, Deno batea hasiko gea eta deno batea bukatuko dugu. Hiru. Helburuan aipatzen zen bezala, neurriek lotura zuzena izango dute hau bizi eta belarri prest dinamikarekin, Ekintzak, edo erabakiko deun ekintza edo ekimen zehatz hori, zehatz horrek, ezinbestean lotura izan behar du hizkuntza iturekin edo hizkuntza praktika berriekin. Laugarrena, erabakitako neurri bat, zoendikan ez dakigu zenbat neurri edo ze ekimen zehatz erabakiko ditugu, baina erabakiko den neurri bat gutxienez atzera ezina izango da, eta denboran jarraipena izango du. Eta hartutako neurriak ere, 5. Entitatearen eguneroko jardunean eragina izatea gustatuko litzaiguke. Euskaraldian baitan hartuko diren neurriak, lehen esan dut ere, oso zehatzak eta mugatuak izatea gustatuko litzaiguke. Eta Euskaraldiaren, 2019ko Euskaraldiaren neurriak edo zeintzuk izan zitezken pentsatzen hasi geanean, behin eta berriro etorri zezkigun neurri zehatz sorta bat azaltzea noakizue bain. Orduan, ikusi dugu bi atal ezberdin edo bi eremuz berdin, bat barrura begirako interakzio komunikatiboan, beraz, barne ikuspegi hortatik, behin eta berriro atea dian ekimen zehatzak hauek dira. Batzarrak euskaraz, belarri prest eta bizi direnek euskaraz lan egiteko zirkuituak identifikatzea eta sustatzea, entitateen barrun, eta hirugarrena, internet bidezko harremanak euskaraz zitea. Hau da, gure bileretan, gure lantaldetan, behin eta berriro etorri zaigun, edo proposatu dien neurrietako batzuk. Eta kanpora begirako harremanetan, behin eta berriro errepikatu dien proposamenak, izan dira arreta euskaraz, edo jendaurreko jarduerak euskaraz. Eta bukatzeko, helen ere aurreratu dizutena, iraupen zehatza izango du euskaraldiak, hau erabakitzeko, aurten 11 egun euskaraz hurrengo urtean, izan daiteke 3 aste, hilabete bat, baina denboran mugatua izango da hori ere bai. Hartutako neurri batzuk atzeraezinak izango dira, euskaraldiaren ondoren ere iraungo dutenak, eta beste neurri batzu berriz, euskaraldiaren denbora tarterako bereziak izan daitezke, baina ostean desaktibatu direnak. Baina aukera hauen artean, nik izendatu ditudan edo aipatu dizkizuetan 45 neurri horien artean, neurri bakarra
horietako batzuk edo guztiek bultzatza erabaki genezake, baina guk erabaki bakarra ekintza zehaz baten aldekoa gea. Bai? Zure txanda. Nire txanda. Bueno, testu inguruaz eta ditugun indargune eta aholgunetaz gogoetatxo batzuk ekarriko ditut orain. Erabileraren aroa jauzia, guau, ez? Usote neko gorrik ere erabileraren aroa ere aipatzen duela, eta horri egin nahi diogu bultza. Momentu honetan, beti gorako energia hori ari gara aktibatzen, herriz herri, herritarrak ari gara aktibatzen, eta baikorra gara, milaka eta milaka herritarra aktibatuko ditugula, aurtengo udazkenean, baina horrekin bakarrik ziurrenik, entitateak masiboki olako dinamika barri honetara erakartzea, beste izango nahikoa, bestelako argudio asko jarri beharko ditugu martxan, eta estrategia hori, herritarren aktibazio horrez gain, bestelako estrategiak ere jarri beharko ditugu martxan. Ilusio badaukagu, herritarren aktibazio badaukagu, eta horretarako babes soziala da eskatuko duguna, ez da? Hori argudio potentea da. Babes soziala eskatuko dugu, eta horretarako boterea daukatenak entitatea dira. Babes hori neurri zehatzekin hornituta. Entitateak gainera erantzukizuna badaukate, eta segur, esango geunke, beraien erantzukizuna, beraien boterearen baitakoa ere bada, erakunde publikoek, botere gehiago, eta erantzukizuna handiagoa daukate, noski. Eta eragin bidarketzailea daukaten entitatea handiek ere, erantzukizuna handiagoa daukaten eraginagatik, ezta? Orduan, hoiengan premia bat sortzea da sustatu nahi duguna, eta asko gustatu zait Pello hori entzundakoa, ezta? Guztiak kolektiboki entrenamentu batan sartzeko. Ez ditugu ikusiko erabileran ikaragarrizko emaitza ikusgarriak, baina bai entrenamentu baten eta ariketa sozial baten elkarrekin sartzeko giro hori, ezta? Herri giro hori da sustatu nahi duguna. Orduan, herriti bultzaka etorriko dan uholde horrez gain, bestelako argudioak plazaratu beharko ditugu eta komunikatu beharko ditugu. Ulermenaren maparena iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela, gure artean ere izan dalako deskubrimentu bat, ez da? Herritarren 50%ak ia, euskaraz ulertzeko gaitasuna dauka, 35 urtetik berakoen artean 65% da, etorkizun euskaraz datorrela hori bada mezu garrantzitsu bat entitatea handientzat. Gizarte erantzukizunarena, ez da? Izango litzake bigarren argudioa eta zentzu honetan, baina entitate asko ari dira gizarte erantzukizunaren inguruko plangintzak txertatzen euren entitateetan, eta alde batetik gizartearen iraunkortasun ekonomia hartzen dute kontuan, iraunkortasun ekologikoa ere, ez da, eta iraunkortasun soziokultural horretan, hirugarren hanka horretan hizkuntzaren kudeaketa eta hizkuntzaren iraunkortasuna txertatzea garrantzitsua izango da. Beste garatzeko hildo bat kalitatean izango litzake, bezeroari eta erabiltzaileari arreta kalitatezkoa eskaintzeko bere hizkuntzan hitz egitea funtsezkoa da. Eta are ez, lan egiterako orduan, pertsono gerota garrantzia handiago hartzen dugu, ez da, enpresen eta entitateen baitan, eta norberan lan hizkuntza, norberan ama hizkuntza izatea, ama hizkuntza ez, bakoitzak erabakitzen duen hori, baina kasu honetan euskaraz lan egin ahal izatea zure herrian, hori kalitatearen aldeko litzake. Eta laugarren hildoa, ez da hain zehatza, baina bada apur bat, etorkizunera begira gizarte honek zer nahi du, ez da? Gizarte aurreratu, gizarte emankor, aberatz, zibilizatu bat nahi badugu, iruditzen zaigu, zibilizatu eta aurreratu izate horretan, badagoela zerbait bereziki Euskal Herritik nazioarteari eskaini aldioguna da. Eta hori izango litzake, 21. mendeko
gizarte aurreratu eta eredugarria izan gaitezkeela hizkuntza berdintasunaren eremuan. Hizkuntza berdintasun, hizkuntza demokrazia, bigarren hitz horrek ez dauka azken aldian oso ospe garrantzitsua, baina horren zera benetako esanguran kokatzen bagara, hor eredugarriak izan gintzezke baita be, ezta? Eta, bueno, iruditzen zaigu, testuinguru zabal horretan, baditugula bi indargune, aipatu ditugunak, herri batzordeak eta aktibatutako euskaltzaleak, horiek udazkenean etorriko dira. Errepikatudan zerbait izan da, gure atzera begirako lanketetan hauek ezin ditugula abandonatu, ez da? Orain entitateekin lan egingo dugu eta beraz utz ditzagun, ez da? Orain arteko dinamikak ezinbestean herri batzordeentzat funtzio bat egon behar duela 2019an, hor urrea daukagula da ikusten duguna, eta aktibatutako euskaltzaleek itxaron beharko dute 2008ra, bueno, hori da saiestu nahiko genukena, ez dute itxaron beharko, funtzio bat beharko dute. Ze funtzio mota irudikatzen dugu, segurunik herri batzordeen funtzioa, herri bizitzan, auzo bizitzan, txertatuta dauden entitateekin eragitean hor aukiko dute lana, eta beraz zeregina handia egongo da. 2018an egia esan norbanakoak dira protagonista nagusi, baina entitate askorekin ari zareta lanean herri-zerri. Aurtengoan izango da 11 egun euskeraz hori babesteko, 2019an barriz izango da hizkuntza praktika horiek babesteko iraungo duen neurri bat gutxienez har dezaten lan egiteko, ezta? Orduan da urrats sendoagoak eskatuko dizkiegu. Eta euskaltzaleei dagokienez, iruditzen zaigu, indargune oso garrantzitsu bat aukiko dugula 2019ra begira. Aurtengo irailean, milaka herritarrek izena emango dute, gure web orrian, eta hori guztia datu base baten gordeko da, eta datuen babeserako legeak agintzen duen hori guztia zainduta, milaka eta milaka herritar horiekin komunikazio zuzena izateko aukera aukiko dugu. Euskal Herri osoko ahobizi eta belarri prestekin, eta ikusiko da zer erabakitzen dugun 2019ko zein dan neurri zehatz hori, baina herritar hauek aktibatu alditugu erabiltzaile moduan, praktika horietan nolabait enplazatzeko entitateak, erabiltzaile moduan, bezero moduan, langile moduan, bai? Orduan, neurriak entitateek hartu beharko dituzte, baina bultza herritarrek egingo dute, ezta? Guk erabakitzen dugun hildotik nolabait hori guztia aktibatuta. Eta bukatzeko, zaintzeko kontu batzuk, ezta? Eremu konplexuan sartzen garela, horren jabe gara, orduan erabaki horiek hartzea proposatuko diegu entitateei, eta nola jakin, ez? Nolabait argazkirako kanpaina moduan hartzen duten, eta ez duten utziko hori guztia, eta modu antolatu beharko geunke, gutxinez maila batetik gora, hori betetzen ari dela jakiteko. Bestetik, helburu mailakatu beharko ditugula, akaso titular bakarrarekin goaz, eta mezu bardin den jendaurrean euskaraz, ero batzarrak euskaraz, erabakitzen duguna izango da. Baina ezin da implementatu leku guztietan bardin, ez eremu soziolinguistikoei dagokienez, ez da entitateak daukan ibilbidea kontuan hartu gabe, batzuk oso aurreratuta, batzuk egin duten lana historikoki eta enpresan munduan hori ezaguna dugu, itzeleko alegina egin dute, euren euskara normalkuntzarako planetan, eta euren hizkuntza praktikak nolabait egokitzen. Orduan, bakoitzari berea eskaintzeko modua asmatu beharko geunke, eta ziurrenik, kasu askotan, prozesu baten abiatze izango litzake, ez da gaur erabakita bihar badago, hau luzerako da, bai? Nahi diogu eman ikusgarritasuna, guretzat garrantzitsua da herri giro hori sortzea. Herri giro hori pertsonok, komunikazioak, eta askoren erabakiek baimenduko dute, eta ikusgarritasuna eman nahi digu, benetan sentiarazteko hemen zerbait aldatu da, ez da? Esan dugun, erabileraren aroan sartzeko hau mugitzen ari da.
Eta entitate mota bakoitzaren gana heltzeko ere estrategiak berezitua beharko ditugu. Aipatu dut, garrantzitsua izango dan herri mailan lanean ari diren entitateen gana hurbiltzeko herri batzordeen funtzioa garrantzitsua izango da, baina Petronorren gana heltzeko, hemen gauzen guztio batera joan da ere, horrek ez dauka segurenik eragin bidea handirik, bestelako aliantzak beharko ditugu, gure gremio honetan, gure tributxo honetan, euskalgintzaren muintxo honetan, antolatzen ari garen lankidetzak azaretze hori ere entrenamentuan dago, hasteko, hasi berria gara, eta hor kohesio oso garrantzitsua izango da, bestelako aliatuak aurkitu bako baditugu, eta nik ez zirikatzen dut, eta Arantxa Tapia aukiko dugu hemen, lehendakaria guztiko da, zeharkakotasuna nola. Orduan, gure baitan hor oso argi auki behar ditugu gauzak, oso olioztatuta harremanak aragoko aliantzak lortuko baditugu, lobi lana, hor lana handia daukagu egiteko, eta dana, ez dakit egin izango dugun 2019-rako. Orduan da, ambizioa eta lurra zapaltzea ere, bi zera horien artean kokatu beharko gara. Eta, nire partea ja, bukatzeko. Leheno ere esan dut ez. Euskaraldiaren ezaugarri nagusiak mantenduko baldin badira, hau da, hizkuntza praktikan eragitea, kolektibotasunerena, pedagogia soziala eta ikausgarritasunarena, fokoa eragin masiboa izan dezaketen neurri gutxi batzuen aldekoa gara, edo bakarrean jartzea hobesten dugu behintzat, neurri bakarra izatea. Ze horrek, neurri bakarra proposatzeak baditu ere bere abantailak, jason esan duen bezala, bereziki komunikatzeko hartuko lukeen indarragatik. Neurri hori edozein kasutan entitate guztientzat baliagarria eta moldagarria izan beharko litzake, eta neurririk egokien aukeratzea, hori aukeratzea izango litzake gure erronka. Orduan, Euskaraldian entitatei zuzendutako Euskaraldiaren lehen edizio honekin zorua prestatu nahi dugu. Gerora entitate gehiago erakartzeko eta gerora ere entitate anitzen gana ailegatzeko. Orduan, esperientzia baikorretatik ekintza sistematikorako gogoa piztea izango litzake helburu nagusia. Baina, kontuan hartu behar da, Euskaraldi aurretik abian dauden horren beste euskera plan, erabilera plana eta sektorekako eskuartzarekin guruzatuko dela, datorren urteko Euskaraldia. Beraz, elkarren arteko osagarritasuna eta koordinazioa oso garrantzitsua izango da, eta honetan guztien Euskaraldia eta Euskara planak bi horiek bereiztea komeniko litzake, naiz bilak osagarriak izan. Egun indarrean dauden euskara plana eta esku hartzetan, Euskaraldiaren proposamena aintzat hartzea beharrezkoa izango da. Entitateen euskara planetan kontuan hartzen diren neurrien bateria luzen artean, Euskaraldiak horietako gutxi batzuetan eragingo duela aurreikusi daiteke. Beraz, elkarrengandik ondo bereiztea, Euskaraldia eta bestelako erabilera planak, baina osagarritasuna bilatzea oso garrantzitsua izango litzake. Ezin dugu ahaztu, entitateen eremu zabalean gutxiengoa diala euskara planak dituzten entitateak. Beraz, entitate askoz gehiagoren gana heltzeko formula aurkitzari eman beharko genioke lehentasuna, ekimen kolektibo ahalik eta masiboena izango baldin bada. Horietako batzuk entitate ertain eta handiek plangintza zehatzak abiatu beharko dituzte, Euskaralditik proposatutako erranka horri erantzuteko, baina entitate txiki askoren kasuan berriz, irizpide berriak, erabaki eta zuzenean implementatuta nahikoa izan daiteke. Eta entitate handietara bueltatuta, azpimarratu beharra dago, adibide gisa proposatu diren ekintza zehatzoiek, batzarrak euskaraz, harreta euskaraz, edo internet bidezko harremanak euskaraz, horiek jorratzeko ezinbestean plangintza konplexuak diseinatu eta implementatu beharra suposatuko diela entitate guztiei. Eta horretan guztian, indargune bat azpimarratu nahiko genuke, eta da urte luzetatako eskarmentua metatuta duten 100 profesional ditugula, aholkularitza enpresetan, erakunde publikoetan, bestelako euskalgintzako erakundetan. Hauen guztien lana babesten eta ondo artikulatzen ere erronka izango dugu. Eta eraberean, neurri zehatzen zehaztapenerako eta hauen implementaziorako indarrean dauden eta lagungarri
diren lege eta arauetan ere kokapena eta uztarketa egitea ere komeniko eta importantia izango litzake. Hor dazkagu ESEP, udal ordenantzak, foru arauak, bestelako euskara plangintza estrategikoak, horien uztarketa egitea oso garrantzitsua izango litzake. Eta bukatzeko, entitateak euskalduntzeko azken hamarkadatan garatutako ikerketa, metodologia, programa eta lan tresnak ere indargune garrantzitsua izango dira. Hor ditugu osla metodologia, lanitz, bai euskarari praktika egokiak, erreferentzia marko estandarra gure bikain. Baina, eraberean ere, egun euskara planik ez daukaten erakundetan, euskaraldiaren ondorioz euskara planak abiatzea, ondorio logiko eta desidegarria izango litzake, baina elkar elikatzeko bidea dira, behin eta berriro esaten dut, erabilera programa eta euskaraldia, bereizi baina elkarlanean eta koordinatuta horiek jorratzea ezinbesteko jotzen dugu. Azpimarratu behar dat ere, aurten eremu sozioekonomiko euskalduntzeko plan estrategiko berria lantzekoa dela Eusko Jaurlaritza eta elkarren osagarritasunarea aintzakotzat hartzea oso garrantzitsua izango da. Eta ja bukatzen ari naiz, baina kontu hartu beharreko ohar batzuk. Jasonek ja aurreratu du, baina 2019ko euskaraldia 2018ko abenduaren 3 aurretik ez iragartzea gutzako garrantzitsua izango da. Bien bitartean, datorren urteko dinamikari buruzko lanketa diskrezioz egitea komuniko litzake, urtengo dinamikarekin ez gurutzatzeko eta jendea batez ere ez nahazteko. Oso garrantzitsua da guretzako barrura begira egin beharreko lan hori. Eta oso garrantzitsua da barrura egin beharreko lan hori eta plaza publikoan egingo dana, azalduko dana bintzat hori bere iztea. Beraz, datorren urteko euskaraldiaren aurkezpena izango da beti edo abenduaren 3an, justu 11 egun horiek bukatzerakoan, edo abenduaren 3-ren ostean erabakiko den data batean, baina beti 2018koa bukatzerakoan. Datorren euskaraldiak epe luzego bateko lehen urratsa izatea gustatuko litzaiguke, baina epe luzeko helburu hori ere badaukagu identifikatuta eta izango litzake hainbat urteren buruan euskaltzale dena gutxienez belarri prest izatea. Eta hori lortzeko kontestua izango litzateke euskaraldia. Beraz, sortzen dugun argudiategi horretik kanpora gelditzen dena, hori ez da euskaraldia. Eta ia bukatzen ari naiz, gaurkoan ikusiko dezutenez, ekimena definitzeko oinarriak bakarrik egarritugu, bakarrik, eta asko da, oinarriak eta ezaugarri nagusiak ere identifikatzea heldu gea. Proposamena irekia da, hori azpimarratu nahi deu, eta guztion ekarpenarekin, eta hemendik uztaila bitartean jasoko ditugun ekarpenekin gorpuztu eta itxi nahi deuna, ez? Jabe gara, askoren espektatibak igual zapuztu egin ditugula gaur, igual hurren urteko erronka zehatzaren komunikazio espero zitekelako, baina ez gera horren bezera aldu. Eta uste du gehiegi gaukagula jokoan eta definizio prozesu honek eskatzen dituen elkarrekiko hartu eman eta azterketa sakonari behar duen denbora eskintzea hobetsi dugu. Beraz, onaino gure aurkezpena, animo guztiei, indarra gorde aurtengo euskaraldia antolatzeko eta hurrengoaren berri ere izango dezue hemendikan aurrea. Eskerrik asko bioi. Mila esker.